Bea, Xavier, Asia eurrean. Lagunok, Katalunia dugu albiste iturri behin beharreta. Finantziazio eredu berezi bat eskatu du, nork eta Kataluniako Peperen buruak, Alicia Sánchez Camacho Andreak. Eta Pepek berak, Espainiakoak, ez esan dio Aliziari. Ez, isilik eoteko. Kataluniako berrietan sakontzeko, analista zorrotza dugu gurekin, aktualitateari punta ateratzen ondo baino hobeto dakiena, eta Katalunia ederki ezagutzen duen gizona. Berria egunkariaren zuzendaria, Martxelo Otamendi. Gabon, Martxelo! Kaixo, Martxelo. Zer modu zaude? Horreko zerrazten ondo. Bai. Ondo, TV3-etik etorri nebit, eta Bartzelonatik. Pantumaka eta Artur Mas eta berifikatzaileak eta. Oso ondo, Martxelo, nola deskribatuko zenuke Kataluniaren egungo finantziazio sistema? Bueno, nik uste gauza jakina dela, beste flaketek Artur Mas. Obalder beste, Pantumaka eta Adaixo Farsalkanut eta egin xurrut. Bueno, benetan garrantzitsua ematen du, eta noiz aurkeztuko duzue proposamen hori? Txe, barkatu, Xavier. Ze proposamen? Platz, ez aldu gulertu, ez aldu gentzun. Ea, Martxelok esandik, laster beste proposamen bat aurkeztuko dutela, bi aldeek onartzeko modukoa oso berezia eta berritzailea izango dena, eta nahi baldin baduk berriz ere agertuko dik. Azaldu bai, argitzaile izango jate Belarrin, bai, argi esandik. Ez, Pantumaka pixkatu. Nik esan alde batetik verifikatzaileak eta 18,/98ko kontuakin dut PHD Palafols, beste aieteko akordioa. Hori argi dago, baina onartuko aldute? Bueno, Esquerra Republicana para beste egunkaria eta berria zizta da. Eta, Mosso de Escuadra, un porrazo más que Nils, beste buru jarretza. Edo ez. Eta non onartu dute hori? Pasaden astean, Xavier. Bai, beste azpeitiko kirurgi jatetxean. Bai. Oso ondo. Ozenago esan daiteke, baina argiago ez. Martxelo Otamendi, eskerrik asko gurean izatea. Eskerrik asko zuei baina TV3-eako mirradeko batetan gero eta Iniesta eta Puyol eta partido neu kanpea ezkuteko asumari eta Euskaletxean eta aietako akordioak eta Kofi, Berti, Reufi eta akordioa. Baina, Martxelo, eta gero Eskerra Republikanetik. Kastelerra hemen egin nahi duzu? Kastelerra hemen. Hemen? Kastelerra hemen alizan izkio espazioz importa eta beste berdak eta gero eta esenera. Bueno, ongi da. Ongi iruditzen baldin bazaizu. Ez aldu gentzun, Platz. Egon ari erneago, motel, ator hona. Bai, importatzen. Kasteler bat egin nahi dela. Kasteler bat. Bai. Hemen? Bai. Kaskoa, 63 da, uste dut balioko dizula. 63. Osea, 63an jarri zen azkeneko zanek. Bueno, orduan gu hola. Ba, ez? XL. Etorriko bestela beko. Pero ez iztada berrien eta gero igual izango zueteko lageta eta Turmas. 63 da, Martxelo. Eskerra Republikana komunikak. Osea, Melchor Maurina izango zen. Bai. Ea. Hola, ezta? A ver. Ondo. Pike. Jode! Kontuz. Jode! Bandida! Ora! Martxelo! Jode! Señora. Martxelo! Eskerra Republikana, Kofi, Berti eta berifikatzaileak eta ziztada berriak. Bikain, Martxelo da bendi eskerrik. Martxelo, osea, Pantumaka guztiak gogoten jarri diak. Pantumaka, hemen da ona partuka. Bueno, eta bai, jaita salbai. Martxelo, etxitzaita mesedez kontuz. Bai, oso ondo. Bueno, hau, itzala hundiko gizona zara, pixu hundiko ere, bai, eh? Bai, eskerrak zueri eta, berifikatzaileak. Eskerrik asko, Martxelo Otamendi, pasa gabon, aio! Bikain, eskerrik asko. Mil esker, aio, Martxelo Otamendi!